Zestara bueltatuz, ezautu duzun pelotarik onena? Jo, nik txegat onena, onak asko ipuk eta txegat. Ezautu duzun artean, bi edo hiru. Baina niri gehien gustau, zeka esatik onena batak hau zen bestik. Eta gero gana, fronto batin, batak gehiago batzuk jok, besti baina. Baina dana kontaute, nik neuk ezautu eta zenik, gehien gustaren pelotarik zituk, ondarra zaurri eta txurrukatzeko. Horrek zitu nintzako idolo bizik. Gero, entzu duzak, Barcelonako frontoien egurbidez lago brillo batate ban, Durengon txinok zelako brillo batate ban, ez da gizar. Baina, bueno, horoko rinkotan nintzako hor txikizen nire... Txutxo eta orbea eta horrek esautu. Baina nik txutxo, orbea txuet zautu behin, orbea nik sekulo txuet ikusi. Da txutxo ikusi bat hiru lau bider. Da jokatu bai, baten beragaz, da bestaten beran kontra. Baina, klar, jaberro eta laburteko ordune, ez nekeke, haren jokue nik ikusi etanetik, Ze, klar, beste bat hori intzutetzek, haute hori ebesti ite bala, da, jode, usto, ikustena bazelan izango, oino hori urte itxe joan hori, oin barik. Da, nike ondarreza, da honek txurrukabe, honek nahiko saso intzotu joazen, ondarreza bat ez be, txurruka, beteran usiko zuan, baina ondi jogo maila itzelaz. Eukidozun kontrari gogorrena? Nintzako gogorrena txikito izin dok. Txikitok, sartzu joan pelotie, sartu, tein, errez jokatu, errez amaitu, da gero, sekulo lesin hau ez, sekulo lesin bat eukiez, berane jokatzeko erreztasunea egik edo, berane muskulaturia egik edo, danalako egik, beti kantxan, da jokun neoteko kantxi jokuna, paroiek txarra juk.